Honen aurrean EH Bildutik adierazi behar dugu alde batetik baztertzen ditugula horrelako proiektuak eta beste batzutan esan duen bezala burujabetza energetikoa sari garenean hitz egin behar dugu ere bai bide horri konpartitu baten beharraz. Hori da ezinbestekoa erronka klimatikoari aurre egiteko. Eta kasu honetan ikusten dugu berriz ere enpresa pribatu baten ekimena, plan publikorik gabe, gainera proiektu honetan Madrilen erabakiko da, egingo da ala ez eta hori dena, eta uste dugu beraz hori dena guk erabaki behar dugula ze nolako energia ekoiztu nola eta nola bildu. Eta hori da, proiektu honetan berriz ere ikusten ez duguna. Aipatzen nuenean bide horri konpartitua hori ezinbestekoa da, ezin da hau ikusten dugu proiektu honek eta beste batzukin garapen kaotikoa dela, ordenik gabekoa, ematen du lurraldea dela monopoli bat, eta hori ezin da izan behar da plan publiko bat, kontsentsatua, ahalik eta kontsentsu zabalena eta denon artean erabakitzeko, lehen esan bezala, nola ekoiztu energia hori, non eta nola gero bildu. Azkenik esan, EH Bilduk aurkeztu zuela bere garaian, zero karbono plana Arabarako, eta uste dugu guk hau beste modu batean egin behar dela.